Lehen txanda honetan sufritzen ari dira eta ikusten dut orain gainera maniobra egin eta lanari ekiterakoan ere ez dagoela hor bizitasun hori. Hauek buruan gauza asko dituzte eta oraindik ez dute amore eman nahi eta indarrak ordena dituzte ligako estropadei begira. San Miguel ligan jarraitzeko lehiatila txiki bat, itxaropen txiki bat badute eta argi hori piztuta dagoen bitartean jarraitu nahi dute hauek, ez da? Bai, asmo horrei ezin diote uko egin, ez? Hemen txapelketara zelkatuta zeuden, etortzeari ezin diote uko egin, guztua etorri dira, baina beren helburua ez da txapelketa, beraiek beste txapelketa badute, eta hori San Migueleko ligako txapelketa hori da, eta azken leku horretatik nola alde egin, nola lortu gora egitea, hor dago burua ustea, ez? Hemengo emaitzak ez die garrantzitsuak, eta hemen ez dugu esango pasiatzea eta gutxilloik ere, entrenamento gogor bat bezala hartu, eta emaitzak atera gaurko estropada hontatik ere. Eta momentuz Santurtzik 6 segundo pasaido Ibaneri, Donostiarrak 14 segundora eta Arkote 27. Arixabel Diago, Pasaido Ibaneko ordezkaria, egunon, txanda irabazteko asmoa, izango zenuten, baina gogor Santurtzi gaur. Bai, oso gogor. Kale sosketa ere ez dugu, printzipioz ala dirudi binipin, ez dugula sorti honik izan eta, nahiko gogor. Baina, Santurtzi normala den bezala dago gaurko estropadan. Ez da normala izan aurreko bi estropadetan gertatutakoa. Zuek helburuak betetzen demoraldi honetan, helburu jakin bat bazenuten, Santurtziren huts ura nabarmena izan zen, orain nik uste du moralki ere bera egin dutela, eta oso lasai zaudete, astillerorekin ezinezkoa da, erakutsi berri du Kantabriako txapelketan, eta demoraldi luzea da, irailean bukatuko dituzue lanak, eta lasai ibili beharra dago orain. Bai, poliki joan beharra dago, nahiko puntuan koltsoia badaukagu eta hori ondo kudeatuta ez du larritasunik ibili bihar eta poliki bezok esaten duzun bezala irailean ikusko da ze gertatzen den. Gero behar bat ez da gauzatuko, baina Kostaperen apustua serioa da TKE ligara itzultzeko. Hombre, nik uste baietz. Kluba bezala beti nahi duzu maila goxio guan egon eta mutilak ere deportista bienez beti bilatzen dute beste helburu bat ambizio. Ederki, gauzatzen den ba. Eskerrik asko. Historiak sordi hori, Pasaido Ibane haundietariko bat da, eta helduko da bai eguna, berriz ere Orgoian San Miguel ligan errekaontzia ikusteko. Momentu Santurtzi da gaur indartsuena txanda honetan, lehen txanda honetan Euskadiko txapelketan, Hondarribiko guretan gara, 7 segundo Santurtzik Pasaido Ibaneri. Donostiarrak 15 eta Arkote 30 beste ritmo batean, beste estropada bat egiten, eta goitik buruan Santurtzi eusten ongi, lehen luzea ona egin dute eta orain errenta mantentzen ari dira San Juandaren aurretik. Ba, hirugarren kale horretatik oso lehenengo luzea oso polite egin dute, hor diferentziak lortu dituzte eta estropada guztian zehar mantentzen ari dira. Ibon Gaztainazpi prestatzen duen taldeak oso estropada txukun egiten ari da eta horren ondorioz estropada guztian zehar lehenengo leku hori mantentzen eta nik uste dute txanda irabaztean lortuko dula Pasaido Ibaneri horren momentu horretan 7 segundu eta nik uste dute abantaila polita dela hori. Bai, lan erditan errenta horixe zen, 6 segundo eta luze honetan biak pare-parean ditugu. Eta lan duina egiten Donostiarrak, urrutiago ibili izan dira, eta estropada aurretik Jose Ramon Mendizabal agurtu dut eta txantxetan zera esan dit. Ea nola moldatzen garen, ontzi gorriarekin gatoz, Castrok erabilitako ontziarekin, eta ontzi honek bere garaian kontxan marka egin zuen. Ea asmatzen dugun txantxetan esan dit, eta pausutxo bat ematen ari dira Donostiarrak, gora. Poliki oso zaila da, talde neko berria da oraindik, iazkoan Luis Mari Etxarre hasi zen hor lanean, aurten mendik hartu du ordezkoa, eta hori nik uste dute luzeroa begiratako lana dela, eta poliki urte hon behar den lana da. Hor dira Sotera trainerukoak, 15
minutu eta 16 segundo. Santurtziarrentzat maniobra garaian. Ia 6 segundora pasai Donibane. Hortxe dira orain donostiarrak. 15 segundoko atzerapenarekin. Eta oraintxe hurbiltzen laugarren balitzara Plentzitarra trainerukoak. Oraintxe ontzia gurutzatzen. Agustin Peña patroilanetan eta aurreko lanetan Popi González. Asteburu luzea dute arkotekoek. Bihar eta Etzi, Zumaian eta Getxon, San Migueligako estropadak. Eta behar bada mailari eusteko duten azken trena, asteburu honetan pasako da itxasertzetik arkotekoentzat. Santurtzik 6 segundo pasei Donibaneri, maniobra ostean, bostera ere hurbildu dira pixka bat San Juandarrak, baina hortik behera ezin dute eta Santurtzi eusten ari da lehen toki horretan. Aurrera Juan Alegorburu. Jose Antonio Esposito, Santurtziko itxasoko amako ordezkaria gurekin, Santurtziko ordezkaria alegia. Egunon, gaur bai, gaur estropada txukuna egiten? Bai, pasaren azteko konbatuz, gauza bat egin behar genuen eta direnez momentuz egiten. Zer gertatu da? Orioko hankasartzeak sekulako eragina izan du, baina txarrerako, han ja moralki behera etorri da. Bueno, horieko hankasartzea urrengo egunean gaintu genuen. Astilloko estropada nahiko ondo egin genuen, geratu ginen bigarrenean, baina gero pasaren astean, ez dakide lehenengo larun batean hori lekitxoen estropadan, jende guztia, lehenengo galetik irabazi zuen, degoa llegatu ginenean, ez dakida lehenengoen aldaketa dakiz egati, baina ladaren eman genuen, eta urrengo egunean gauza berera eta zitzaigun. Kalen zozketan dirudienez bat zitzaigun kale txarrena, eta gaina beste zoritzak bat izan genuen, justo lehenengo ziaboa, estropada emateakoan, apurtu genuen elikatzeko kordela, eta galdu genuen remo txikia, arraun txikia, eta horregatik. Pena da, zuentzat, helburu hori bazenuten, playoffetarako zelkatzea, jakinik gauza zail zeudela, astillero horregon da, eta Pasai Doniban ere indartsu zegoela, baina horrela, orain hilabete honetan oso zail da, nola mantendu, indar hori gogo hori. Ez, gure asmoa zen lehenengo launen artean egotea. Ibilin dugu hori pizkanaka, hori da gure proiektoko lehenengo urtean, eta gure asmoa zen talde hon bat antolatzea, ilusioa zartzea arraulengan eta arraulariengan, eta gero datorren denborarako beste pasu bat gehiago ematea. Alde horretatik orduan pozik egon behar duzuen, nabarmen Santurtzi pausotxo hori gora egin duelako, ez beharrak ez behar, hori ere gertatzen da kirolean, baina hortxe zaudete eta... Bai, hor mantentzen gara, laugarren postua ekaten ligan, eta gure helburua lortuta dago, momentuz. Ederki, sotera itzultzen den, merezi duen lekura? Bai, espero dugu, denbora gutxi barru izango den. Bidea ez da erraza, baina poliki gora, Jose Antonio Esposito presidentearen hitzak izan dituzue, eta Bizkaiko historiko bat dugu, Santurtzi Arraun elkartea, sotera trainerua eusten, 4 segundoko errentarekin Santurtziarrak Pasai Donibaneren aurretik, Donostiarrak 16 segundora eta Arkote 40ra. Eta esan dizuegu, leheno Ligan, Astillero eta Pasai Donibane direla nagusi, Galizian bertako ligan Cabo da Cruz, Bigoko Nautiko, bi horiek dira indartsuenak, gero playoffa ere izango da, iraileko azken bi asteburutan, azken bi egunetan, San Migueligako azken bi jardunalditan, zehazki esateko, Bermeon eta Portugaleten playoffa eta playoffari begira, jadanik, aspaldi danik ari da Astillero, baina baita ere Pasai Donibane, eta orain gogotik eusten ari dira, estutzen Donibanekoak, 2 segundora hurbildu dira, eta azken txampa ikusgarri izango da. Lehen tokian Santurtzi dator, baina errenta erdia galduta. Ba, ikusi da Pasai Donibane lehenengo kaletik Santurtzen laugarren, hirugarren eta laugarren alderatu dira biek ere, eta horre esan Pasai Donibanek hobetu egin dula azken luze hau, baina Santurtzek irabaziko. Bixi dator Pasai Donibane, baina sufritzen helduko da justuan.
txampa bikaina egin dute San Juan darrek, baina bukaeran segundu eskas bat eunenekoak izan dira, 78 hor da, Santurtzi aurretik sartu da. 20-11, segundo batera Pasai Donibane, 3. Donostiarra 13 segundora, eta Arkotere hortxe dator azken tokian, ikusgarria bukaera honetan San Juan darrek jotako txampa baserri. Bai, nik uste dute barruan hor gehatuko dela sensazio txar bat, esan bezala, naiz eta estropada nahiko luze izan, nik uste dute pasaitarrak behar izango zituztela beste 100 metro, 200 metro. Berroi tamar nahiko zituzten, hor bukaera horretan bai izan direla garaibateko turbo erreka. Hortxe dator orain Arkote, heldu da.